Gure Euskal Herri hontan ingurura sakon behatzeak kontzientzia piztu eta barrenean zauria eragiten zigun. Gazte-gaztetatik espetxea hurbil sentitu genuen. Batzuk, ihes egin eta itxura batera ura ekiditea lortu genuen. Inozoak gu. Besteok, 9 metro karratuko ziegetara erori ginen. Gutxieneko eskubidei eusteko ezagutzen ez genituen indarrak atera genituen. Gose greba, txapeo, planto eta protestak burutzeko. Indarra, herriak eta etxekoek ematen ziguten. Gu kalean gara, baina bihotzak barruan utzi genituen kideetara eramaten gaitu, behin eta berriro. Joaten zaizkigun kideak maitasun bereziz gogoratzen ditugu.